urte baten, gatozela Parisetik, Leide, Bitor da neu, da dinoz. Badikote maleta monteute datorren urterako. Da, ze pentsezu, bai, da izena be bai, kasket izena eukiko dugu. Da, batu bazen, guriri, Solzabal bebai pentsetan dut tabela, daikia Donosti bebai, ez dakitxe zenbat kompositore ikusin bidot, baina kasket izen zen konpendio euskal dantzak, baina ja sartunde teatro moduen. Ze, klaro, gure gauzie esan izen kanpoan, guk pase gendun horrek dantza guztizek euskaldunek, Bitorrek eta Ikek, sartu bien teatroan. Osea, en espazio cerrado. Orkestigas, beti orkestigas.